Mendibide zahar baten ertzean eraiki zituzten jauregiak eta dorretxeak ikusten ditugu. Bada oraindik, etxe zahar hauen leiho faltsuetatik agertzen denik, antzinako gurdiak nola pasatzen diren ikustera. Enkarterrian adina dorretxe nekez topatuko dugu Euskal Herrian. Aide nagusien arteko borrokak ere inon baino odoltsuagoak izan ziren. Loizagako gazteluak baina ez du parekorik. Printze moderno baten fantasia da, erortzeko zorian zegoen dorretxe baten inguruan eraikia. Galdamesek herri baketsua dirudi, itxura baino ez da. Haren historia dinamitaz betea dago. Galdamesko mendietan, orga erdolduen kirrinka eta makina astunen karranka ozenen artean, lehergaien burrumbak eta mehatzarien pikotxen dardarak entzuten ziren beinola. Burdinaren mineral gorria bilatzeko afanak itxututa, mendi hauetako zokorik ezkutuena ere arakatu zuten. Gaur egun, orgak garraiatzeko bideen aztarna zaharrak eta trenbide sorginduak baino ez daude mendi malda hauetan. Eta orbanak. Eta antzinako mineralen zain irekiak, emakume izenekoak asko. La Elvira, La Dolores, La Rosario. Eta tonaka haitzen azpian lurperatuta geratu ziren gizonak. Eta galeria ilunak. Han azpian, karburoaren sugarrarekin idatzita mehatzarien izenak daude, ezkutuan, isilean. Azkenengo mehazuloen labeen garrak itzali dira. Agortu da Euskal Burdina. Eta landaretzak eta urak ostera estali dituzte lurraren zauriak. Pobaleko burdinola zaharrari ura dario berriz. Duela 500 urte, burdinola honen sorrera antzinako zeremonia batekin ospatu zuten. Ingudearen gainean, gabia kolpe batez lepoa utzi zioten zezen eder bati. Barbadun ibai gorria, odolaren eta burdinaren gorria. Abelanedako etxea, Enkarterriko erdigunean dago. 14. mendeaz geroztik, haraneko biztanleak bertan biltzen dira gobernu batzarrak egiteko. Kadaguara bidean, jaitsieran, trena ezustean harrapatu dugu.
Larroblatik Bilboko Labeetara harrikatza eramaten zuen ikaz trenbidearen iloba da. Orduan baino bide lasaiagoetatik doa gaur egun. Ermita eta dorretxe zaharren hormen itzalean ezkutatzen da Lotxati. Balmase da, Bizkaiko herririk zaharrena da. 800 urte baino gehiago ditu. Bidezainen eta merkatarien herri honetan judu komunitate oparoa bizi izan zen. San Severino eliza gotiko ederraren eliztarrekin bizi ziren bake-bakean. Gaztelako lautadetatik, artilea saltzera zetozen merkatariei esker bizi ziren batzuk zein besteak. Muzako zubiestua pasatzeagatik, ordainsari bikainak ordaintzen zituzten. Handik urte askotara, 19. mendearen amaieran, industriak gorakada izugarria izan zuen Balmasedan. Eta inguruetan, mantsio ederrak ugaldu ziren indianoek Ameriketatik ekarritako aberastasunei esker. Baziren lantegien zutetsuak, lainkartadako hau esaterako. Euskal Txapelaren tenplua zen, baina ezin izan zuen iraun euskal gaztek txapela erabiltzeari uko egin eta gero. Egin dezagun iparralderantz bira. Helikopteroak eguerdia jota garamatza guen esera. Ordua egokia da sorginen jauregi izugarria beldurri gabe bisitatzeko. Duela 300 urte eraikitzeari ekin zion jabeak erregea bera espero baitzuen, baina gorabeherak gorabehera ezin izan zuen jauregia amaitu. Estreinako borboiaren karroza gaur hemendik pasako balitz, elitzateke harrituko Hurtado de Amezaga menpekoaren jauregiagatik. Zur eta lur geratuko litzateke Aranguren papertegiko makina itzelak. Milaka arbola irensten eta papera pasta bihurtzen ikusiko balitu. Trenak bagaramatza berriz ere. Oraingoan ekialderantz.